aktualitatea bizi-bizirik datorkigu gaur? Pantailak euskaraz, Goenkale, hau itzultzerik ote, tira, ez ote dira misoginoak eta euskarafoboak akaso talde berekoak? Tira, hori aztertzeko aukera izango dugu beste egun batez, hau kolpez kolpe duzue antenatikat, albiste hasi doa, baina noski baietz fidagarria, aurrera! Soy una torre de cristal. Me gusta ser una torre. Inauteriak ate joka esatera ninduan, baina ez, inauteriak ganbara joka ere esan genezake, ene bada nola dagoen kontua, Euskal Herrian eta Euskal Herriko bizilagunen artean, Galizian hauteskundeak, inauteriak ere ikusten duzue, ezin aspertu, Iruñe Astitz Gabon, noski baietz. Giro honetan, akaso esan genezake, eskuina ere, inauteriaetatik ez dakit iesean badabilela, baina azenolako saltza duzuen Nafarroan esate baterako, Esparza bera jubilatu ote du. Ez dakit zergatik bideo bi hurri hau ikusterakoan etorri zait dagoeneko alkate ez den Iruñeko zuen alkate sauia? Ez dakit zergatik izango ote den, baina bai, aipatu duzu, UPNek badu bere 13. kongresua apirilean, eta bueno, esan duzun bezala Esparzak presidentetza utziko du, eta hor, atea ireki da, ze aukera edo ze hautagai izan daitezkeen bereziki datozten hauteskundei begira, hemendikan 3 urtetara gutxi gorabehera izango diren hauteskunde horietara begira, nork edo nor izango den, zehazki UPNeko zerrenda burua, ez? Eta hor tartean badaude izen batzuk, adibidez Ibarrola bera, Tokero dela Tuterako alkatea, katalan, edota Valdemoros bera ere. Eta aipatzekoa da, barne kongresu eta prozesu honetan Miguel Sanz Nafarroako presidente hoiak paper garrantzitsua izango duela, edo hori esaten da. Gracias por la lucha en este reino que has hecho, haces y vas a hacer siempre, esté donde esté. Miguel Sanz bera, Ibarrolari Ayusoren tankera bat ere hartu diogu, azken garaiotan ikusteke edo nola ere, goazen gauza hauei mami gehiago ateratzera, izan ere, asteko eta behin entradila bat, mesedez, euskarafobiari buruz hitz egitera goazelako segidan. También se da que tengamos una ludoteca en la que haya en castellano y en euskera, y los euskeras sí que pueden ir a castellano y euskera, y los de castellano solo a castellano, es decir, tienen el doble de servicios. Y es que ya no estamos hablando de derechos, estamos hablando de privilegios. Privilegio ez ari omen gara, galdera hause luzatuko dizugu Iruñe. Beraz, Orkoiengo alkateak, Egoesibarrekoak ere lehenago alakorik egin zuen, baina beste ludoteka noski batzuek bikoitza zutela, zerbitzu bikoitza euskaraz eta gaztelaniaz. Kaso honetan, kontrako joera hartu ezkero zer esan nahi du. UPNeri bozka eman ez dieten gainerako iruindarrek zergen erdia ordaindu behar dutela, besteak beste aintzat hartuta kale izendegiak 79ko udal akordioak, tan berak ateratako ebazpenak horiek nolabait besapetik pasa, eta guztia gaztelaniaz soilik. Ez ziren despistatuko ez eta kasualidadez euskaraz ipini, beraz, honek esan nahi du baduela motivazio politikoa, ez da? Bai, hori da, aipatu duzun bezala, Nafarroako auzitegi administratiboak hainbat elegite edo sententzia aipatu izan dituzte, edo UPNeri edo
momentuan UPN zegolako Iruñeko udalaren gobernuan, bereziki kale izendegia bi elebitan jarri beharra zuela, bereziki hiriko euskararen ordenantza betetzeko, ez? Eta hor, badugu adibidez, gainera EH Bilduren udaltaldeak, Iruñeko udaltaldeak, errekurritu zuen edo elegitea jarri zuen Plaza de la Constitución, ez? Baluarte inguruan dagoen plaza horri Konstituzioaren plazaren izena jarri zioten, baina soilik plaka gazteleraz agertzen da, edo bestela da Konstituzion plaza, edo antzerako zerbait, eta antzekoa gertatzen da ere Parke Camino de Santiago delakoarekin, ez? Eta ikusten duzu irudietan gainera, agari dela, hor ere Santio bidea kaso jarri beharko lukela, tira. Honek zer esan ematen segituko duze, nola aspertu auzi hauekin, eta gero esango dugu Nafarroa errebeldeagoa dela, tira. Aukera gehiagorik ez delako geratzen. Zentzu horretan, gogoan hartuko ditugu, duela hamarkada batzutako gertakizunak, hauek ere, Gerra Zibileko beste batekin batera, argitu gabe segitzen dutenak, edo arduradunak nortzuk diren ofizialki jakin bai akaso, baina ikerketa eta ebazpenik gabekoak. 78 urteko San Ferminei buruz ari gara noski. No sabíamos nadie, no estaba casi nadie, era una noche, vamos, imposible de decir. Eta esango duzue, ze monografiko klaserekin datozkigu, baina ez du beste aukerarik izan. Eta zenbait kontu kanpo utzi ditugu, besteak beste Erorien Aranarekin zertan dabiltzan aintzat hartuta tira. Del Burgo jaunak Martin Villa bera gonbidatu du, aste honetan izango da, Iruñean bere liburuaren aurkezpenean, eta esango duzue, hau, ez dakit, nola uler genezake, tira, garai hartako gertakizunen berri handirik ez baldin baduzue, 78ko San Fermin haietan, poliziak izugarrizko sarraskera egin zuen, San Ferminak astear ziren, Iruña borbor zegoen, eta besteak beste, zezen plazan, izugarrizko triskantza, hildakoak, zauritutakoak, eta eragindako inpaktu sozial handia. Argipenik gabe segitzen dute, baina orduko arduradun politiko edo instituzional nagusia, Martin Villa zen, Del Burgorekin ostegunean izango den berbera. No sabíamos nadie, no estaba casi nadie, era una noche, vamos, imposible de decir. Herido de bala en mano. Las siguientes en el camino permanecen las 16 personas que ingresaron. Ramón Vélez de Menestaba, herido de bala en el abdomen, fue operado. Evolución subescapó y se le practica una intervención de extracción en el busto, herido de bala del brazo derecho. La víspera de los Sanfermines, que se está hecho, era una época en que efectivamente aquello estaba muy complicado. La pasada noche se han registrado nuevos enfrentamientos entre la policía, ha efectuado varios disparos de pelotas de goma, dispersando a... Para esto no hicimos el calle. No permiten las instituciones. No lo que tenían droga ocurrida aquí en esta zona. Mi opinión era de todo el mundo. Esto es una tortura. El día de hoy ha dado la intención de ser una jornada de luto en Pamplona. A ver si te pones de acuerdo con Vulcano 2 y a ver si cogen a la gente por la espalda y empleando únicamente la goma, a ver si disuelves un poquito todo lo que hay delante de la Diputación. Eta pentsatuko duzue, bai, gertakari gogorrak, baina argiz ez dira batera isolatuak. Garai hartan gainerako euskal hiriburuetan ere halako gertakariak izan zirelako, polizia bortizkeria muturrekoa eta herritar babesgabeak, eta ondoren gainera inolako zaintza eta babesik izan ez dutenak behintzat erakunde publikoei dagokinean. Kabakas hauzi ere etorri ze gogora momentu bat, ez dira, Iruñe, 78ko San Ferminak zenolako ez dakit gauza da, bestalde ez gaitu harritzen, ez da? Del Burgo bezalako ordezkari eskuindar Espainiar zale batek Martin Villa nolatan ekartzen duen. Bai, eta aipatzekoa da Jaime de Ignacio del Burgo dela aita,
beste del burgotar horrena ez, ere politikaria bukatua, eta azken aldian nahiko ezaguna egin dela Letizia Ortizen inguruko kontuak ateratzeagatik, idatzi duela liburu bat, gaurkotasun osoa duen gai baten inguruan, dela foruen hobekuntzarena, ikusiko dugu nola garatzen den kontu hori eta Nafarroaren autonomia eta guzti hori, baina guazen harira, guazen gaira, eta bueno, nik uste dut 78ko San Ferminen gertaerak oraindikan ez duela erantzule ofizialik, denok dakigu hemen nor izan zen erantzule nagusia, nor izan zen esaldi hura esan duena, disparar, no importa matar edo antzerako gauza bat, bueno, hori egin diren dokumental guztietan jasota dagoela irrati grabazio hori, eta aipatu duzun bezala ez zen gauza isolatua izan, ze urtean zehar ere hainbat ekintza egon zirenez, eta iruditzen zaitor naiz .euseko lagunek ongi bildu dutela aste honetan egin duten erreportaje batean. Ba, alaxe, gainera gehi interesgarriak egarri dizkigu, Iruñek azken analisi tarte honetan, besteak beste foruen amejoramendua esango duzu. Ze demontra da hori, ba oso gai interesgarria, hasi ikertzen, besteak beste Euskaldunok izandako eskubide historiko batzuk denborarekin nola asimilatu dituen besteak beste estatu zentralak, eta Nafarroan laborategi benetan interesgarria duzue horretarako. Helduko diogu horri, Iruñe, animatzen baldin bazara urrengo tarte batean, gaurkoz amejoramendua ez dakigu, baina lehen sektorean ez da saltxarik falta, gaurkoan ere errepide bazterretan, traktoradarik ere ez zaigu falta izan, ez dakit, herrigora izango ote den geure salvazioa? Noski. Ikusi beharko da eta kontuan izan behar dugu, nora bideratzen dugun gure ikuspegia edo zer jartzen dugu jomugan, ez? Iruditzen zait produkzio moduak direla, ez produzitzeko formatuak eta moduak direla auzitan jarri beharrekoak. Akaso, hemen ere, ekonomia sozialaren auzia ere, garatu beharrekoa, lehen sektorea, zerbitzu publikoa izanik, osasuntsua izan da dela eta ez makroetxaldez eta zorpetze handiez inguratuta, pestizidak eta inguruari kalte eginaz. Tira, hemen ere zenbat egiteko hurrengoan helduko dugu, Iruñe, eskerrik asko, gabon pasa. Gabon. Esa porra que tanto temía se fue empoderando y ahora es una porra de postal a la que ya no le va mal, a la que todo le da igual, la vida me silla total, soy una porra de postal. Me gusta ser una porra. Kontrolean ere antzematen ditut ritmoari eutsi nahian dabiltzala, tira, akaso letrak gogor xamarrak izango dituzu, batzuek belarrira, gaztelaniaz eta hitz gordinak baliatuz, askotan irain bezala baliatzen direnak gainera besteak beste, emakumeoi dagokionean, izan ere, kasu horretan azeri izatea, euskaraz baliatu genezaken bezalaxe, gaztelaniaz emakume zein gizon ez du erabilera edota esan nahi berbera. Tira, ez gara, hizkuntza laritzan hainbeste murgilduko gaur, baina zer esango dizugu? Ba, Eurovision bezalako festivala atzera koi horietako edo atzera egiten duen horietako bat izan arren, beste urte batez, besteak beste, entzun izan diogu bati edo besteri, Israel ez dela Europaren parte, zergatik parte hartzen duen, tira. Hori ere akaso asteburuko kolpez-kolperako utziko dugu, baina gaur honi helduko diogu. 40 urte pasa dira, 4 hamarkada,
Eta antzerako abesti batek, polemika piztu duela beste behin ere, emakumeok badirudi ahalduntzea honela adieraztea ez delako ongi ikusia. Ez akaso sektore kontserbadoren aldetik, ez eta feminista batzuen eskutik ere. Debate benetan eztabaida interesgarria da, eta gara egunkaria gaur naizen irakurra izan dugun bezalaxe, bi garai hauek uztartu egin ditu, eta eztabaidarako eta hizketarako gaia mai gainean utzi, guk ere alaxe ekarriko dizuegu eta zeuek ere eman buruari segiko dugu honi buruz hizketan eta. Reconstruida por dentro y esa zorra que tanto temía se fue empoderando y ahora es una zorra de fuerza a la que ya no le da más, a la que todo le da igual, la vida me sigue acotar, soy una zorra de cristal. Unibertsitateko irakaslea eta ikerlaria naiz, eta 39 urte ditut. Parean eseri zaidan eska horrek ez dakit, berak daraman jertxea erantzin iola binbeste bat. Bueno, ni irakaskuntzaren munduan hasi nintzen ikerketaren munduaren bidetik. Nik tesia egin nuen, amaitu nuen 2016an, eta tesia amaitu bezain pronto, hasi nintzen ikerketa proiektu batean lanean. Klasean gertatzen zaite, batzutan ikusten da, batzutan ez beti nosketa salbuespenekin. Baina norkitz egiten du gehien klasean, norki ematen du bere iritzia gehien klasean galderak egiten dituzunean. Gehiago izatu dira mutilak neskak baino. Pues igual zuzenean, nik neuk irakasle bezala saiatu sustatzen hori. Salbuespenak daude, eta nik klasean eukitu izan ditut, asko hitz egiten duten neskak, oso ongi hitz egiten duten neskak, eta hitz egitea gustatzen zaio neskak. Nahi gabe ukitzen dio elkarri efean.
asmatu behar dela noiz isildu eta noiz ez, eta denok daukagula azken batean zerbait esateko, baina asmatu behar da noiz esan, nola esan, eta hor dago joko hori bizkat. Askotan egin izan dizkiate olako elkarrizketak, ez, letrekin, eta orekak ez du balio, aspaldi jauzi zarenean. Eta isilik geratu, ez? Zein da galdera, ulertu dazu. Eta gertatzen da ere bai, diskonekin bereziki, saiatu naiz olako lilura bat babesten eta sekretupean eraman dut dena, eta ez dut nahi du jendeak olako purutasun batekin iristea bai diskora, bai zuzeneko eta olako informaziorik euki gabe, baldintzatu gabe nola bait, ez? Eta orduan, letrekin ere olako zerbait gertatzen zait. Ez da enigma. Ez da interesantearen egitea, baizik eta zuk batzutan sentitzuzu kantua nolabait eta modu batez, eta personala da modu hori. Eta nik esaten badizut, eguzkia aipatzen badu disko batean, eta esatizu, ez, bau da, egun batean atean nintzela paseoan, eta eguzkia atea zitza, eta ja, baldintzatzen zu entzulea, pentsatzera nere eguzkian eta ez berian. Ulertzen da, igual, niretzako askoz importanteagoa da, norberak ikusi duen eguzki hori, o imaginatzen duen eguzki hori. Orduan, letrak azaltzeko presnago, eta edo nondi atozen, edo zesan nahi dudan, edo mezua batzudan argia da, beste batzutan uste dut dela magoaren trukoa erakustea bezala, eta hori zaio eskatzen magoa. Turn down for what? Isiltasunaren bagoian idazten tren batean egin dizut gauzak aldatzen diren unerako agian bada zerbait mendigaiurrez pixka bat harago nirekin etor zaitez esazu baietz, ezin dut gehiago. Asko ikasten ari dela dio Gorka Urbizuk bere sare sozialetan Instagram kontuan zabaldutako bideoa duzue hau eta diskoaren grabaketa garaiak dakartzana. Gitar Hero ere badela, esan du besteak beste, badakizue, sare sozial horrek horretarako tartere eskaintzen duela, ohiko iruzkinetatik haratago joateko. Eta kasu horretan, besteak beste, aipamen ezberdinak badakizue, edabide ezberdinetan dabilela, Urbizu bera, diskoaren garapenari buruz gainera, gustatu zaio eta iruzkinare alaxe egin du besteak beste Toni Mejias ezagunak egindako elkarrezketa bereziki gustatu zaiolako eta bertan nahiko sakoneko emozioak adierazi ditu Lekunberriko musikariak eta disko honen helburu emozionalaz ere akaso gehiago aritu da. Besarkada bat ere badela dio, tira, diskoa entzuteko parada baduzue, behin baina gehiagotan entzuteko diskoa omen da. Eta azken lyric music video hau maitasun bat abesteari dagokiona da eta guk zer esango izugu, pixkanaka bagoazela. Ez dakit, aurrena baina maitasun abeste hau ez dakigu, baina maitasunari buruz filosofatzeko aukera ematen duena, bai, ikusgai duzu dagoeneko gainera. Maitasuna edo, bai, baina zein da gutaz kantatzeko
zalantzarik ez dugu Gorka Urbizuk bakarkako bidea, baina gehiago hasi duela, eta aro berri honetan ekarpen interesgarria egitera datorrela. Badakizue, behin baina goiagotan entzun, eta ez dakite murgildu lan honetan, eta zuzenekoak ikusteko aukera baldin baduzue, asko zobe, ezta? Honezkero, sarrera asko agortuta, baina zenbaitzutan oraindik baduzu aukera, eta besteak beste Kataluniako hitzorduak ere oraindik ateak zabalik. Halaxe, geu ere bagoaz pixkanaka gaur, goxotasun honi helduta gainera, bihar ere itzultzeko gogo biziz badakizue egunero bezalaxe, kolpez kolpe, antenatik albistegi tarte honetan gabon pasa, bihar arte. Hemen adibidez Janela, dena da momentuan eta denok elkarrekin eta batera bestutakoa, ez? Eta hola geratu dela, oso gordin. Eguzkiak itzali ditu gainerako argia, xorien kantak entzun ditut arian. Hotz egiten badu alboan nauzu, ederra zaude goizetan, zure minarindu nahi nuke, halako egunetan hitzek zentzua galdu dute, nola esan. Hotz egiten duta eskutik helduta, ikus gaur ere baten bat guaino esnatu da, guk zikindu kalea.